Ni Maria Jesus Esteban naiz, matematikaria, ikerkuntza egiten dut matematikan, eta lan egiten dut Parisen. Zergatik erabaki hemen Bilboko museoan egutegirako ni argazkia ateratzea. Eta lehenengo arrazoia da niri arte asko gustatzen zaidala. Askotan nago museoetan, erakusketetan. Baina nik uste dut arrazoi sakonagoa dagoela. Nik uste dut arte eta matematika oso bikote polita dela, interesgarria. Bietan, sorkuntz mailan, topatu behar dira idea berriak, forma berriak, lotura berriak, eta beraz, niretzat beti lotura hori egon da hor, eta interesatzen zait, eta agian horregatik aukeratu nuen leku hau argazkia ateratzeko.